Gizona plazara, emakumea zaintzara. Lan produktiboa edo reproduktiboa. Langilea edo zaintzailea. Zuria edo beltza. Ez alda garaia arauak aldatzeko? Feminismoen aportazio nagusia da ikustezinean dagoen guzti hori argitara eramatea, ez? Generoa gauza guztietan dagoela esaten dugunean horrek zer esan nahi du. Prozesu politiko-sozialetan edo irakurketa politiko orokorretan ikuspegi feminista bat sartzeak zer suposatzen du, ez? Ikustezina den hori argitara eramatea, ez? Askotan bai eskerrak zein eskubiak ikusten ez duen hori. Klase irakurketak berez ez du genero irakurketa edo irakurketa feminista bat barneratzen, hau esplizitatzen ez bada. Izendatzen ez dena ez da existitzen. Generoa asko horrela ulertzen baut ere ez da soilik gizon eta emakumeak, batez ere emakumei buruz hitz egitea. Generoari buruz hitz egiten gaudenean desberdintasunei buruz ari gara. Ari gara klaseaz, noski, arrazaz, autosexualaz, ez dago aldagai edo faktore bakarra egiturazko diskriminazio eta desberdintasun egoera guztiak azaltzen dituenik. Errealitatearen irakurketa intersekzionala geroz eta beharrezkoagoa da. Ze langile klasea ez da homogeneoa, ez da berdina, zuria, beltza, itsua, emakumea edo transexuala izatea. Eta aldagai horien gurutzaketetan klasea presente egon daiteke, baina agian izan daiteke garrantzitsuago edo diskriminatzaileagoa beltza izatea, edo anistasun funtzional bat izatea. Orduan ere, klase borrokaren irakurketa horretan bestelako errealitate eta ikuspuntu batzuen begiradak barneatzea eta kontutan hartzea ezinbestekoa da. Langile klase osoaren interesak ordezkatu nahi baditugu, edo orain arte kontutan hartu ez ditugun pertsona eta kolektibo batzuk ere kontutan hartu beharko ditugu. Hasiera baten oso agerikoa izan daiteken galdera bat orain arte planteatu gabe egon dela. Gizon eta emakumeen arteko interesak berdinak aldira, bai beraien lan ibilbidean zein lanetik kanpo. Hor baditugu erronkak, ez, negoziazio kolektiboari begira. Organizazioa momentu baten gelditzea eta bere burua hausnartzea, bere barneko tripak eta bere barneko funtzionamendua, kultura, sinesmenak eta baloreak askotan kolokan jartzea da, ez? Eta badakigu hau deserosoa dela, baina baita ere aldarrikatu nahi dugu oso prozesu ausarta dela, norberaren burua, bai pertsonalki eta bai kolektiboki kontraesanean jartzea suposatzen duelako genero ikuspegi batetik. Privilegioak dituenari esatea privilegioak dituela eta desjabetze edo privilegio egoren ez dauden guzti horiek boteretze bat edukitzeko, norberak eta bai kolektiboak askotan privilegio batzuei ukeo egin behar diela. Genero berdintasuna ez dela bakarrik genero alorraren departamentuak edo sailak kontutan hartu behar duen gai bat. Uste dugu hau organizazio guztia zeharkatzen edo zeharkatuko duen prozesu baten parte eta barne izaera baten parte izan beharko dela. Feminismoa kontutan hartzen ez duen organizazio edo prozesu sozial eta politiko beti hankamotz geldituko dela. Ela feminista aldarrikapen bat bezala irudikatzen ari dela plaza publikoan, ez? Eta esaten dugu ela feminista bai eta mesedez.